banatzen ditu aleak, asko gutxi, tira datu hori da, konparaketetarako balio duena, eta hitz bat erabili du, dinosauroa. Prentsa idatzia hitz egiteko dinosauroak hil egiten dira, asko edo gutxi moztan, txemalaztazako... Baina nik uste dut oraindik ere paperak baduela sorkizunik, moldatuko da, bateraki egunero ikusiko dugun kaseta kioskoetan, edo agian, asteburuetan edo, hala eta guztien nik uste dut paperak ere, oraindik ere bizik giren duela. E-book ere sortu zenean, basitu egin, ez dakit paperezko liburuak edo, hilko zira dago, baina ez dira egiten ikuste dut edilako. Ez dira gauza parekagarriak, baina hala eta guztien ikuste dut paperak oraindik ere baduela. Horretik etorkizun bat, ez dakit oso oparoa izango den, moldatuko da, astindu ikaragarria jaso dut oraindik ere, baina nire ustez ez dago. Joerak zuk aztertu dituzu, zemakietan, eta ez dira... Ez dira bat eronak, albisteak mehetu indira, industriak ere mehetu indira, lanpostu asko, industria asko, komunikabide asko desagertu indira, baina, ikusiko joerak zentu diren. Karrigitzeko da, pentsatzea horrelako panorama baten, basamortua dirudien horretan, gainera euskara bezalako hizkuntza txiki batek, toki izango duela. Ez dakit guk abantailaren badaukagu txiki izatearen, kontrakoa... Nik uste dut abantailak izango baditugula. Batez ere, txikitasunak ere nortasuna ere finkatzen du. Dagoen atxikimendua euskal hedabideekiko ez dago, beste hizkuntzetan ateratzen diren hedabideekiko. Eta nik uste dut hori balio positibo eta balio sozial erantzi handi bat dela. Euskaldunok, sarean bertan ere, askoz ere militanteagoak gara, beste hizkuntza minorizatuetan dauden aktivista baino edo hiztuna baino. Eta hori posgarri bat. Zerbait prestatu duzu, erakutsariko duzu primera, bestela horrela egiten dugu, dago. Poste Maria Zue. Labur. 10 minutu eskaz. Gai. Zenbat? 10 minutu. Arraiaren kokotxak atera.